Bueno, zuzentzaile ongi dakiken bezala, Xaien, urriaren 23an duk zuzentzailearen eguna, eta eiziek eskatu ziok, solasaldi bat egiteko bion artean, ez? Hori dela eta, solasaldi bat, komentatzeko zer den zuzenketa lana, nola aritu garen, ibilbide luze samarra baitu urteak emana. Eta esan zigutek, ibiliaiz jakina, zuzentzaile denbora luzean, editore izan da igelan, zuzentzaile ere bai, zinbestean. Eta niri askotan tokatu zaidak, zuzentzaile egitzea, igelanetzat, eskatuta, liburu asko, zuzendu titiat, eta gero beste batzuk eskatuta ere bai, Bandielak eskatutako batzuk, eta txalapartak, eta, eizien badakitelako elkarri indiogula zuzenketa askotan. Eta orduan, hori proposatu ziren. Hitz egitea, eta komentatu behikiago gauza asko zuzenketaz, eta gora beratzeko. Zuzenketarena, nire ustez berez datorren gauza bat da. Nik lehenbiziko liburuak itzuli dituenean, ez nuen nire buruarekin erabateko segurtasunik, eta nik uste hori denei pasatzen zaiela, zerbait idazten dutenean, hau zuzena otera egokia. Segurazki euskararen egoerak ere badu zarresana hortan, euskara izan balitz, hizkuntza bat batua, orain dela 100 urte, segurazki horrelako gauzak ez dirateke planteatuko, eta itzultzaile batek liburu bat itzultzen duenean, ez dakit inoren zuzenketarik beharko lukeen, beti da beharrezkoa, baina gure kasuan nahitea zen. Eta atzerago baldin bagatoz, aldizkari ofizialean alkarrekin hasi ginenean ere, han segituan jarri genuen zuzentzaile bat. Segituan jarri genuen, alkarri zuzentzeko modu bat, nolabait ere, ura bateratu behartzelako. Eta nik esate baterako, akit diario Baskon 3 zuzentzaile zeudela. Zuzentzaile horiek zer egiten zuten? Ateratzen zen ale bakoitza 3 artean goitik hasi eta beheraino irakurtzen zuten. Eta hori zuten lanbidea eta soldata. Zuke guztietan, ez? Berriak ere baitik bere zuzentzaileak eta zuzentzaile burua. Orduan, gure aldizkari ateratzen dituzte gauzak eta gainera zuzenketaren ondorioz estilo liburu moduko zerbait ere sortzen ditek. Egunkari guztietan dago estilo liburu bat, eta orduan 1000 modu daude esateko gauzak, horiek estilo liburu batean jartzen dira, eta berriak, edo beste edozeinek egiten du bere estilo liburua, eta han idatzi behar dena, idatzi behar da horrela. Eta orduan nola, testuak handik eta hemendik datozen, norbaitek bateratu egin behar ditu. Eta argitaletxe batean berdin gertatzen da. Nolabait ere behar da hildo bat. Eta orduan behar da zuzentzaile bat. Baina zuzentzaile behar dela, nik esan duk horrein, gure egoeran eta euskararen egoera bereziagatik, baina bestelarik bai. Nik esan nahian, idazleo berenak beharrik zuzentzaile bat. Itzultzaile berenak beharrik zuzentzaile bat. Beti, hona duk, lau begik ikustea, eta batzutan batik ikusten ez duena, besteak ikustenik, ez? Zinbestekoa du, 1000 gauzak batik, ez? Igual, nik esan dukena, euskararen kasuan, are beharrezkoagoa, orain dela, itzultzaile hasi ginenean, euskara batua ere, jaio berri samarra, eta justu genekian zer zen euskara batua aditzetan eta deklinabidean. Eta eglu geroagokoa duk. Orduan, nola idazten genuen? Alde genuenarekin, edo eredu genituenekin, edo horrela idazten genuen. Orduan, hori guztia, nire aldetik behintzat, nik ez nuen segurtasun ikaragarririk egiten dituen testuetan, eta gainera, beste faktore bat, itzulpenean, testuak beti kriston erakarpen indarra du, eta nahita ez dago testuak alkatzeko joera. Eta testutik zenbateko distantzia hartu behar den, hori urteekin ikasten da. Ez da, lehenbizikoan, segurtasun falta horrekin eta leialtasuna dela eta
zenbat eta leialago hobe dena hala egin nahirik, testuak Bai, hor posa egiten zu hau eta orduan bai, askatasuna eta irabazten diau pixkana eta libreago eta lotxagabeago bihurtzen gaituk urteak pasala, ezta. Dena da bai, hori lehenbizi hori errebendikatu nahiko nik, zuzentzailea beti behar da, beti. Bestela, testua ez duk behar bezala ateratzen. Eta orduan, zuzenketan gauza asko ateratzen dituk, WhatsAppoak, depilatzea katxak, mila kontu ortotipografikoak, eta gero oso gauza importantean ere ustez, batzutan ematen dik, zuzenketan, jarri behar dela euskaltzain hiztegiak esaten dik, zer, orduan horrela, bale. Hau, hemen orgatibo bat aztu zaik, bale. Baina hori, testu baten, itzulpen batez zuzentzaileak, batez ere, beste gauza bat ingarrik, ez? Guk komentatu dio askotan, ez? Bai, noski. Kontua dela, esatea zerk ez du funtzionatzen, zerk ez duen ematen naturala, nola eman buelta esaldiari, nola egin testua irakur terrazago, ez? Ikusi izan ditu mila, ez? Editori bide ez da. Bai, berez, editore batek, baina ez argitaratzaile batek, estatu batuetan oso ongi bereizten da. Publisher da argitaratzailea, hau da, enpresaren jabea, eta editor hori da testu ez arduratzen dana. Eta han ez da arduratzen itzulitako testu ez edo horiek zuzentzeaz, baizik eta novela honek ondo funtzionatzen aldu edo aldaketa hauek egizkiotzu, orduan editorearen funtzioa hori da. Zer gertatzen da hemen? Ez dauzkagun 1000 pertsona horrelako gauzak egiteko, egiten ditugu egin beharrekoak. Eta zuzenketa lana importantea da beti, eta argitaletxe batean ari importanteago. Bestela, idazte bakoitzak nahi duen bezala idazten duela iristen badira testuak, edo itzulpenak iristen badira, edozein modutan itzuliak, horiei guztiei nolabaiteko gainbegiratu bat eman behar zaie, eta hori da funtzioa. Leku batzuetan modu batera egiten da, eta gurean egiten da, guk alkarrekin egin izan dugu bezala, ez? Hemen duk testua. Begiratu, zer dagoen oker, zer hobetu daiteke, Zer adirazi diteke modu hobean, errazagoan, kalkorik gabe, zekizet. Alde horretatik egin diago alkarrekin lan, ez? Orduk, begiratu, lasai, testuaren presiorik gabe kanpotik irakurri nola funtzionatzen duen, hori da kontua. Azkenean irakurleak ez du hartuko jatorrizkoa eta ikusi ura ongi ote dagoen edo ez. Hori bermatua egon behar likek. Orduan, irakurleari eman behar zaio testu bat egokia. Eta orduan, hori, zuzentzailea distantzia pixka bat hartzen baldin badu, igual, hobeto ikusten du itzultzaileak berak baino. Eta itzulpenen zuzentzailearen kasuan nik uste diat hori dela funtzioa. Nik itzultzaileari, egintzat, lehenbiziko lan hori, fideltasunarena, azekit itzultzaileak duela, eta nik gehienetan jatorrizko testu hori begiratu gabe, ikusten diat, ea funtzionatzen duen testuak euskaraz. Eta niri gustatzen zaidan, badakik eta batzutan segurazki zuzenketa desegokiak jarraikian mila aldiz, baina nahiago diet ausarta izan. Ezan zaik iruditzen hau buelta manda, edo hau hobeki esan itikela, edo hau arreztu edo soildu, edo, nik uste hori dela funtzioa, ez da. Jakina hona duk, tratu hona izan ezkero bien artean, edo hobe, asko zuen, ni nahiago izaten dira. Hau sarta izan, tori, hemen duzu, eta gero libre erabakia bestearen alde. Baina aportazioak behar dituk, bestela, esateko zer esaten duen izteki batuak eta zer ez,
Hortarako adimen artifiziala aski zaren duke bendigazten, ez? Bestela kontratazio. Suizen hortxe zeok, baina horrekin ere zeok erabakidatzerik, batzutan markatzen dizki merezi ez duketen gauza, eta beste batzuk pasa ingo zaizkiok ezin bestean. Hizkuntzak alakoak direlako, orduan beti, ez dakit beti, baina oraingoz beharko da pertsona den itzultzailea makinak zuzendu itzuli lezakenaren gainetik. Hori gure garaian hala ogitu zaigu. Hemendik aurrera ez dakigu. Bueno, eta gu biok hemen gauden ez, eta askotan indiogunez elkarri zuzenketa, zik esan edik, zuzenketa dela eta izan dela niretzat ikasteko bide privilegiatu bat. Nik asko ikasi diat zuzenketari eska. Zuzentzaile egon naizenean, aritu naizenean, begiratu behar du, kongi konsultatu, ez dio gero zan esan besteari ez. Orduan, asko ikasi diat. Eta gogoan diat, ire testu asko inditu dela zuzendu, eta gero ustuketa egin edo, Hau da, ikasbide izan dela, behitu nola egin duen, nola ze soluzio bilatu duen, hemen. Ara, zainak ematen dit, ez da gizer, ostras, hau esateko, zer molde hau du. Mila asko. Ustuketak ere baditiat eginak eta ikasbide izan dela. Eta nire testuen zuzenketa, indiakeneanik, hortan ere asko ikasi diat. Ez da, nire bitzen zaidak, beharrezkoa dela, baina ikasteko bide oso aberatsa dela. Bai, noski, nik izate baterako gogoratzen hau, lehenbiziko novela karteroak bi aldiz deitzen du beti, itzuli nuenean, ez nuen nire buruarekin sekulako segurtasunik, eta orduan, nire iritziz daian, tajuz xamar itzulita zehola, eta, funtzionatu ez dut testuak. Eta, gero, egia zala gertatu zen. Baina, eman nion nire lagun, eta orduan lankide nuen, Andres Albertiti. Eta hua, oso zorrotza zen, deklinabidea, aditza, olako esaldiak, olako gauzekin, sintaxiarekin oso zorrotza zen. Baina nik, jarri nituen olako gauza xelebre batzuk. Bai, esan, gero hori txunaruk nik beste batez eta zen diat. Bai, jarri nian oso gauza xelebrea iruditu zitzaiona, baina niretzako zena, nik nire etxean nire amari ikasia eta zan. Txikimila puska eintzen, botila, edo basoa, txikimila puska. Txikimila puska, orotarikoan orain begiratu ez dut seguraski egongo da. Baina arek esan zuen, txikimila puska, nahi arraro haite zait, eta orduan jarri zian, 1000 puska txiki. Eta, bai, 1000 puska txiki. Gozen, baina nik hori esateko modua ikasia zen txikimila puska egin. Zerzean nikos. Eta orduan, alaxe jarri nuen, eta alaxe gelditu zen gero ere. Zan dut, zuzentzaileak bere asmorik onenarekin, ikola esaten dizu gauza bat, baina ez zaitu konbentzitean zergatik. Zuk beste modurik ez baldin baduzu entzun hori adierazteko, horretaz baliatzen zara, eta kitxo. Eta beste gauza bat... Bai, bakik zein duan nik, behin eskatu gidan, etzegi liburu hori beste bat, bigarren ediziorako, eta eskatu gidan zuzentzeko. Eta horretzen hau, harritu nintzela, plaza, o merkatua nola zegoen jarria, zerkausi, uste dira zela, ez? Zerkausia, eta gaina esaten dugu, igual modu batuk plaza esateko zerkausitu iparraldeko hitza, ez duen hori, ez? Tolosan, plazari, plaza bati, hau da, azoka egiten duke, da, zerkausia. Eta jendea joaten zen, oain ez dakit, joaten zen zerkausia, erosketak egitea, baserritarrek ekartzen zintzen horrek, zerkausia. Eta hori zen, zerka hautsia, omen da. Toponimoa nik orduan ez nekien, eta, gero, zuzenduko genuen. Bai, jakina. Kendu genian, zerkausik kendu eta jarri, o merkatua, o plaza, baina horretzen. Baina horretzen, Bai, olako zera batzuk, ez dakit nik,
denok genituen geure maniak eta ditugu, baina ez dakit, neurria hartu bertzaile olako gauzei ez, zer dien, niri ez hau mugitu binola ere, olako jarrerak nik uste ez dutela zentzu handirik ez. Normaltasun baten barrenean besteak ikusi baldin badu, esaldi honek, hau irakurtzeko problemak, koma honek traba besteik ez du egiten, edo olako mila gauza. Nik horregatik errebendikatzen dian, ikusten importantea dela jarrera bat, zuzentzailearena eta zuzenduarena. Iruditzen zaidak, niri, beti ez egotia konforme bestearekin, ez diat kaso egin behar, eta batzutan gertatu zaiko guri. Generalean, besteak esaten baldin mozua eta, pertinente samarra baldin bada, horre, ez kaso egin ikuste, apaltasun hori importantea dela. Eta esanen dike gaina, nire zuzentzaile esperientzian, normalean idazle berenak izan direla apalenak. Eta kontrakoa gertatu du batzutan, bakarren bati zerbait esan, hortxe duzu, eta kitu ez. Zuzentzailearena bigarren mailako gauza bat da, alegia, norbaitek testu bat idazten baldin badu, edo itzultzen baldin badu, hura da arduraduna. Eta zuzentzaileak lagundu behar dio, ahal badu, ahalik eta egokiena, edo errazena, edo segun, behar dena, adierazi behar zaio, eta kitxo, eta bete. Eta gure artean ikuste batzutan, askotan entzio elkarri, irakutu ez, oso gogoan diat Ulisesena, nik liburuan nianeak horri, baina bai, oharrak Irune horri zuzen denitea, hola erabaki nian liburua ez irakurtzea, gero. Eta, baina nik uste, esperientzia politak izan ditu batzutan. Gero, konfiantza sortu ezkero, eta jakinda bakoitzan nolakoa den, batzutan gertatu zaigu, ez? Hori, zuzenduta, egin edukena, zuzendu libre, gero beti nik nahiago izaten dian aldetu, hau aldatuko diat, ez diat aldatuko, ez da? Baina, ikuste... Konfiantzarena ondo zerok, eta batez ere, liburua behin itzulita baldin badago, bigarren edizio batean baldin badago, zuzenketa baino da egokitzea, egokitu garaiko joera edo garaiko zuzenketa edo hiztegi kontuetan erabaki berrietara egokitzea. Hori da momentu horretan beharrezkoa, baina gainontzerakoan, beti daude, hau da. Orain oso ontzat eman dugun testu bat, hemendik 10 urtea irakurriko bagenu, seguru aski egingo genituzke zenbait aldaketa zatik. Orain testuaren hurbiltasunak, ez dakit nik, ontzat ematea behartzen gaitu hainbat gauza, eta gero distantziarekin agian aldatuko genituzke. Neri behintzat hori frankotan gertatzen zen. Horregatik du Ulisesek ere bigarren edizioa. Horixe, nik uste segituko genike dizketan hemen orduet ere bai, segurazki eta 1000 kontu aterako dituzkek, baina nik uste aski dela eta esantzagun hori. Zuzenketa lana polita dela, horregai tarteka, baina polita... Batez ere beharrezkoa. Eta beharrezkoa.